Gauerdi honetan abiatuko da maiatzaren 28ko udal eta foru hauteskundeen kanpaina. Maiatzaren 28an dira hauteskundeak eta beraz, legearen arabera 16 egun lehenago hasi beharko luke kanpaina. Hain zuzen, ostegun gauean. Iruñean eta Gasteizen egingo dute gaur kanpainako hasiera ekitaldia alderdi nagusiek. Hiri berean eta ordu antzekoetan hasiko da talde bakoitzak ahalik eta hautesle gehien erakartzeko lehia. Kanpainak 15 egun iraungo du, maiatzaren 26an bukatuko da gauerdian eta hautesleek azken eguna izango dute hausnartzeko. Arratsaldeon, gaurkoan hauteskunde kanpaina izpide ofizialki gauerdian emango zaio hasiera hauteskunde kanpainari, botoa eskatzeko balizko 16 eguneko aldiari. Alegia, hala ere, gaurko egunean egingo dituzte alderdiek kanpaina hasierako ekitaldiak Iruñean eta Gasteizen. Nerea Garcia. Alderdiek 15 egun izango dituzte euren programak aurkezteko eta zabaltzeko. Araban, PSE, EAJ eta Elkarrekin alderdiek ostegun arratsaldean antolatu dituzte euren lehenengo ekitaldiak. EH Bilduk eta PPek berriz ostegun goizean egin dituzte. Nafarroan berriz UPNek, PSNek, Zurekin Nafarroak, Geroa Baik eta EH Bilduk arratsaldean antolatu dituzte Iruñako zenbait lekutan. Goizean EH Bilduko koordinatzaile nagusi Arnaldo Tegi eta udale eta foru hauteskundetako hautagai nagusiak Gasteizen izan dira. Andra Maria Zuriaren plazatik gertu egin dute ekitaldia San Miguel Elizaren parean. Gaur jendeari, gure herriari oso era simple batean labortuko diot hauteskunde hauetan ze markoan mobitzen garan. Eta guretzat oso erretza da markoa. Bi aukera daude. Betikoekin akordioak egin, betiko egiteko, hori da akordio bat, eta hori da aukera bat. Eta badago bigarren aukera bat. Eta bigarrena da, herri honetan alternatiba bat sustatu, alternatiba bat indartu eta soluziobideak eman jendeari. Autogobernua eta euskal hiritargoaren ongizatea defendatzea, hori izango da EAJ-ak urrengo legegintzaldian izango duen helburua eta aurkeztu duten programa politikoaren muina atzo Gernikan egindako agerraldian. Eusko Alderdi Jeltzaleak euskal gizarteari transmititu nahi dio bere lan politikoarekin bermatuko duela euskal potere politikoaren defentsa. Gure erakundeak inolako tutoretzarik eta kanpoko murrezketarik gabe gobernatuko direla. Horrela lortuko dugu udalek eta aldundiek egitea gure gizartea nahi eta behar duena. Autogobernua eta ongizatea banatu ezin den binomioaren parte direlako. Eta hala ziurtatzen dugu gaur horrenbeste miresten eta errespetatzen dugun toki honetan Gernika. Eta geroago helduko diogu hauteskundeen gaiari, gizarte arlotik bestalde Gotzaingoak martxoak 3ko memorialaren estatutuak berriz negoziatu nahi ditu. Adierazi duenez, jaso dituzten azken estatutuen aldaketa batzuk daude hasierako estatutuarekin alderatuta. Memoriagunea behin eta berriz atzeratu den proiektua da eta Gotzaingoaren azken erabaki horrekin berriz prozesua geldiarazten da. Nerea Garcia. Gotzaingoak adierazi duenez puntu zehatz bat berriz negoziatu nahi du fundatze estatutuei argi berdea eman baino lehen. Azken ezustekoak prozesua geldiarazi du. Izan ere estatutuak onartzea ezinbestekoa da memoriagunea sortzeko. Eta ongi zelkarteak irabazi du berdintasunerako emakunde saria. Irabazi berri duen ongi zelkarteko Xabi Odriozola izan dugu gurekin gaurkoan. Esan du garrantzitsua dela aitorpen politiko eta sozial hori jasotzea eta azaldu du egunerokoan berdintasunerantz urratsak praktikoak emateko sortu zela elkartea. Emakunde izanik elkarte edo erakunde feminista bat aitorpen politiko eta sozial garrantzitsua da guretzat. Gure bidean
baieztapen bat egiten ari garenak zentzua daukala, gizartean isla eduki duela, eta emaitza, eta bide honean guazela, ulertu dugu honekin, gure bidea emankorra izaten ari dela, eta nolabait eragiten ari garela gizartean, eta hori zen gure burua ziren. Kiroletan berriz Gasteizko Udalak plataforma bat eratu du Frantziako Turreko hiru etapetan voluntario izateko izen emateko. Nerea. Voluntarioek asegurua izango dute eta Turreko kit berezia jasoko dute. Baldintza bakar bat bete beharko dute. Adinez nagusia izatea. Izena emateko epea zabalik izango da ekainaren batera arte. Eta kulturan kalde arteren 17. edizioa ekainaren 8. Gasteizera itzuliko da. Bertako eta beste herrialde batzuetako 35 arte konpainiek 71 ikuskizun eskainiko dituzte. Etorriak arratsaldean gaur albistegira. Gauerdi honetan abiatuko da maiatzaren 28ko udal eta foru hauteskundeen kanpaina. Maiatzaren 28an dira hauteskundeak eta beraz gaurtik aurrera alderdi politikoek botoa eskatu ahalko dute. Iruñean eta Gasteizen egingo dute gaur kanpainako hasiera ekitaldia. Alderdi nagusiek hiri berean eta ordu antzerakoetan hasiko da talde bakoitzak ahalik eta hautesle gehien erakartzeko lehia. Pertsona askok bizi dugun krisia ahaztu gabe, gure helburua da Arabako erronkei heltzea. Etorkizunean egungo ongizate maila mantendu eta handitu ahal izateko. Autogobernua eta ongizatea banatu ezin den binomioaren parte direlako. Etorkizuneko alkatea. Lehenengo emakume alkatea, horixe behar du Donostiak. Exigir a las instituciones apoyo económico para garantizar escuelas infantiles suficientes y gratuitas. No se ha hecho nada esta legislatura, no se ha hecho nada en la legislatura anterior y no se va a hacer en la siguiente si no cambia el gobierno. Argi eta garbi, momentu honetan, Nafarroan, gobernu progresistak eratzeko gobernu anitzak eratu beharko ditu. Eta politika arloarekin jarraiki orain arteko oztopoak gainditzeko lege aldaketa bat proposatu dute Espainiako Kongresuan EAJ-ak, EH Bilduk eta Unidas Podemosek. Mertxe Aizpuruak esan duenez, Usansoloko herritarrek egin duten eskaera aintzat hartzeko baino ez dute eskatzen. Bizkaiko foru arauak errespetatzea galdegin dute eta Espainiako gobernuaren esku utzi dute erabakia. Kestu dugu gaur emendakin bat, emendakin horren bitartez, espero dugu herritarrek kasu honetan Usansoloko herritarrek egin duten eskariari baietza ematea eta albidetzea ere eskari hori benetan gauzatu dedin
Oztopoak daude, oztopoak legeak, Espainiako legeak jartzen ditu, foru arauak berriz baimentzen du hainbat gai, eta orduan azken finean da errespetatzea foru arauak dioena, hortan datza aurkeztu dugun emendakina, eta dauden oztopo guzti horiek ba nolabait saihestea eta gainditzea. Espainiako kongresura begira jarriak garela, Eneko Anduezak PSko idazkari nagusiak lotxa eta haserrea erakutsi zituen apirilean, Mikel Zabalzaren auziaren eta Arturo Espejo Guardia Zibilaren teniente general eta sostengu agintaritzako buru izendatu izanaren arira atzo, EAJak Espainiako gobernuko presidenteari Pedro Sánchezi galdetu zion, ea sentimendu berak dituen horren inguruan, Sánchezek esan zuen ulertzen duela Zabalza familiaren mina, baina Espejo hori buruz ez zuen bere alderdikidearen iritzi bera adierazi, esan zuenez ikerketa judizial zehatzak egin dira eta Espejo generala ez dute inputatu eta ez dute zigortu. Lo primero, no existe una resolución judicial concreta en el que se haya imputado formalmente al general Espejo y se le haya condenado. Lotza sentitzen dut, ez dut egoki ikusten. Parece impresionante que se dé esta respuesta, inaceptable, sobre todo cuando se está presumiendo de ley de memoria democrática. Ni los suyos en Euskadi les entienden. Eta nazioartera begira, Israelek Gazara jaurtitako misilek gutxienez 28 palestinar hil dituzte, horietatik gutxienez 4 emakumeak ziren eta 6 haurrak. Palestinako Osasun Ministerioaren arabera, Gazara jaurtitako misilek 80 lagunetik gora zauritu dituzte, bi liderren heriotzaren berri eman du Israelgo armadak ere. Eta gai zaldatuta zaintza sektorean grebak deitu dira asteon Bizkaian, batetik elak deituta zaharegoitzetako langileek 14 eguneko greba zikloa abiatu zuten atzo, bestetik astelenean eta asteartean adimen urritasuna duten pertsonei harta ematen lan egiten duten 4 elkartek greba egin zuten, eta azken horretan beharginek salatu dute Bilbon egindako protesta batean ertzainen jokatzeko era neurriz kanpokoa izan zela. Gaude, Madres Mercedaria, Saspace eta Gorabide enpresako langileek astelenean eta asteartean greba egin zuten lan hitzarmenen negoziazioa desblokeatzea eskatzeko. Bada Bilbon egindako protesta batean ertzainen jokatzeko era neurriz kanpokoa izan zela, salatu dute adimen urritasuna duten pertsonei harta ematen dieten elkartetako grebalariek. Bizkaiko zaintzarloko beharginen kontra ertzaintza oldartu zen, eta poliziaren indarkeria salatu dute langileek, izan ere grebalariek azaldu dutenez erasoak ugariak izan ziren, eta bultzada baten ondorioz bi behargin hartatu behar izan zituzten ospitalean. Oldarraldi judiziala euskararen normalizazioaren aurka, lase deskribatu du Euskalgintzaren Kontseiluak aspaldion, Espainiako justiziak epaitegietan euskara eskakizunen aurka ateratako ebazpen sorta. Herritarren hizkuntza eskubideak arriskuan daudela iritzita, manifestaziora deitu dute epai horien kontra egiteko azaroaren 4-ko Bilbon. Dei egiten diegu, euskararen eta herritar guztien hizkuntza eskubideen alde dauden eragile eta norbanakoei, azaroaren 4-an Bilbon egingo dugun manifestazioan parte hartzera. Larria baita gertatzen ari dena.
Euskararen biziberritze prozesuaz arago, milaka herritarren bizitzen bizigarritasuna baitago auzitan. Eta arekin batera, berdintasuna, justizia eta kohesio soziala. Funtzean, bizikiretza. Bestalde, ADEGI Gipuzkoako enpresen elkarteak eta ELA eta UGT sindikatuek akordioa lortu dute Gipuzkoako metalaren hitzarmena sinatzeko. Hitzarmenak lau urteko indarraldia eta eraginkortasun orokorra izango ditu patronalak ostegun honetan prentza ohar baten bidez jakinarazi duenez. Gaiz aldatuta suteak ekidin zaindu eta itzaltzeko 2023 plana onartu du Nafarroako gobernuak. Sute arriskuaren eta temperaturen arabera makinen erabilera arautu du modu horretan Espainiako pasaden udako dekretua Nafar lurraldera egokituz. Temperatura altuak, idortea eta suteak kezka dira agudo helduko zaigun udarixo eta Nafarroako gobernuak baso suteak ekiditeko, zaintzeko eta itzaltzeko 2023 urteko plana onartu du. 2022ko abuztuan Espainiako gobernuak errege dekretua plantan ezarri zuen. Bertan, suteak eragin zitzaketen makinak lurrean erabiltzea debekatu zuen. Orain, Nafarroako gobernuak dekretu hori lurraldera egokitu du suteak ekidin zaindu eta itzaltzeko plan berri bat eginez. Nafarroan txinpartak edo deflagazioak sor ditzeketen makinak erabiltzeko baimenak onartu ditugu jarduera mota bakoitzaren arabera eta dakizuenez erabilpen hauek errege dekretuak debekatu zituen. Lan garrantzitsua eginda, enpresei eta herritarrei segurtasun juridikoa emateko, izan ere horrelako makineria erabiltzen duten jarduera guztiak debekatuta daude une honetan. Espainiako dekretuak lehorte garaian uzta jasotzea galarazten zuen. Lehorte garaia luzatzen zenean ordea, ez zegoen ez da uzta biltzerik. Oraingo Nafar gobernuaren planarekin ordea salbuespenak izanen dira. Ezingo da uzta bildu alerta gorria denean, hau da 42 gradutik goiti, baina alerta laranja eta horia denean, prebentzio neurriekin posible izanen da biltzelanak egitea. Herrilan eta azpiegituren zuzendaritza nagusiak ikuskatuko ditu lanak eta lehorte bereziko aldietara edo alerta meteorologikoko baldintzetara egokituko dira. Ematen du uda arrunt beroa heldu dela, baina emeki emeki kontzientzia eta neurriak hartu ditugula muturreko egorei aintzin egiteko. Iragan urteko lehorte historikoak kezkatuta ditu euskal herritarrak, batez ere nekazariak. Euri eskasiak dira eta azken asteon bero handia egiten du. Testu inguru horretan badira neurriak hartzen hasi direnak. Zuiako udalak datozen hilabetetan prezipitazio gutxi egingo duelakoan eta udan izango den urgabeziari aurregiteko arduraz jokatzeko eskatu die beizilagunei. Euri gutxi eta berolde handiak, 2022ko uda garaia halakosa izan zen Euskal Herri osoan. Horrek erabat aldatu zuen bertoko paisaia eta egoera. Ildo horretan aurtengo udari ere beldurtuta begiratzen diote.
Euskal Herrian barrena iparraldetik gero eta hegoalderago egin lurrak are lehorrago daude. Azken asteetan bero egin badu ere, temperaturek zertxoait bere egin dute, baina ez da nahikoa izan. Izan ere, ez da euritantarik iritsi Nafarra erdi eta egora. Herribera aldean dagoeneko zerealen uzta galdutzat eman dute. Lehortea oso gogor jotzen ari da, azken sei hilabeteetan batez bestekoa baino 140 euri gutxiago egin du. Peioria emeteko kideak azaldu digu. Herriberan edo erdi aldeko hainbat tokitan ba, egoera oso oso txarra da, delikatua, kezkagarria. Batez ere, bueno, ez dugulako prezipitazioa undirik espero datozen astetan. Eta udari begira laborarien kezka handitzen ari da. Euren uztak eta beraz diru iturriak arriskuan ikusten dituzte, baina abeltzainak ere aberentzako bazkalekuak lehor izataren beldur dira. Entzun Xabier Iraola, Enba sindikatuko koordinatzailea. Oso panorama beltza datorkigu, bai udaran bertako belardieta, baina baita ere udazkenare begira ba, forrajean didagokionen. Testu inguru honetan beltz ikusten dituzte datozen hilabeteak. Zein eguraldi espero da? Bueno, prebizio txarrak dira, esporekoa da ba, udarik ez dakit beroena, baina seguraski berenetako bat, eta momentu honetan ba, bueno, baso zute haundien portaeran kezka haundia dago. Claro, beroa eta ur falta gehitzen baldin badira, ba arriskua biderkatzea normala da. Momentuz jakina dena, azken egunotako euritan taurriak ez direla nahiko izan urtegi batzuk betetzeko. Temperatura altuekin jarraiki muturreko beroa egiten duenean kalean lan egitea debekatuko du Espainiako gobernuak. Yolanda Díaz, Espainiako gobernuko bigarren presidente ordeak, asteazkenean eman zuen araudiaren berria. Emetek alerta gorria edo laranja ezarri duenean sartuko da indarrean debekua. Vamos a prohibir el desempeño de las actividades profesionales cuando la AMT diga que estamos en alerta roja o naranja. Eta Nafarroan Zarrakaztelu herriak Euskararen eguna ospatuko du larun batean. Euskara berreskuratzeko lanetan lekukoa hartu dute gazteenek eta Hazi elkartea sortu dute. Egun osoko egitaragua prestatu dute. Heldu den larun batean Euskararen eguna ospatuko dute Zarrakaztelun. Hazi elkarteak antolatuta. Duela 41 urte Euskararen alde hasitako lanaren lekukoa hartu dute orain gazteek. Musika eta dantzarekin emanen diote hasiera larunbateko Zarrakazteluko Euskararen egunari. Gaita jotzaileak karrikak alaituko dituzte. Herriko abesbatzak kantuan arituko da ezker eskuin. Eta emakumeen elkarteko dantza taldeko kideak eta eskolako ekipienak dantzan arituko dira. Eguerdian herri bazkaria 300 lagunendako eta txaldean puzgarriak, eskupilota txapelketa eta eguna ongi finitzeko trikitiz taldearen emanaldia izanen da. Hazi elkarteak urtean zehar hainbat ekitaldi antolatzen du. Errate baterako Olentzeroren besta, pasaden abenduan 32. Edizioa izan zen. Gainera, orain agerraldia mugimenduarekin bat eginik, aurrendako jolasteka proiektua plantan ezarri dute. 20 neskamutil baino gehiagok parte hartzen dute astean behin. Herriberako euskararen berreskuratze lanetan jota zu Zarrakazteluko herritarrak.
Eta kulturan irati komikia berargitaratu du Ereinek unibertsoa zabaltzen jarraitzeko. Bilduma osatzen duten lehen hiru liburukinak estreinakoz batera irakurtzeko aukera du orain irakurleak. Espero dugu pelikulaz gozatu duzuenok komikiarekin ere gozatzea. Asmoa da Landak eta Muñozek lehendabizi eta Urkijok ondoren sortutako iratiren unibertsoak etenik ez izatea. Komikian orain integrala ikusten badezue, ikusten dalako hor badola evoluzio nabarmen bat marrazkiaren aldetik eta Juan Luisen munduaren aldetik ikusita, ez? Ez bakarrik guk sortu genuna bizirik jarraitzen duela, baizik eta badala hasi bat beste batzuk horren inguruan beren gauzak sortu ditzaten eta ia horrela jarraitzen duen. Bueno, ni txiki-txikitatik beti izan naiz mitologia zalea eta historia zalea eta bar, eta liburu denda batean, lehenengo aldiz irati aurkitu nuenean, ikusi nuenean, jo, izan zen, ahi ba, hau, ez, nila komiki zalea, komiki frantsesa belgata ere gustatzen zitzaidan, eta batean aurkitut roio horretan euskal mitologiatuko eta historiako komiki bat. Erosi eta behin irakurita maite minduta, ez? Ikuste iratiren komikia edaten duela iturburu horretatik dela euskal mitologia eta historia eta amodio kanta bat, edo karta bat da, ni beti nire pelikula hitz egiten duanean horla hitz egiten dut, eta ba, niretzako izan zen, ba, ibilgailu hori ba, iturburu horretara jotzeko. Eta Ipar Euskal Herrian programazio potoloa antolatu du 40. Herri Urrats ospatzeko. Maiatzaren 14an Senpereko Lakuan ospatuko da Ipar Euskal Herriko ikastolen aldeko jaia ikusi. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Zutagar taldeak Herri Urrats jaiarentzat sortutako Urratsak Zubia bestiarekin agurtuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu sotarian daudela eskuragarri. Gero arte. Son ni tu en conciencia de cabele de cortar meter en beso etara y ausieriñik y más esquida ten tu universo amonar esta y tonar con tu etan a quien dure llamor parte pero a Torquida mi de ari y equiteco Vea mi tu en mi tarra tarnasa Caixo es a mi el carreri El tu codillo o el torqui su nariz Emanego a esquerari Entzuten Hemen gauden gehien Ona hortxetan Gure bihotzak asetan